Arratsaldeon. Literatura sarri agertu da lotuta pasioarekin, grinarekin, irrikarekin. Literatura bestalde, bide egokia da askotan ingurua ezagutzeko. Gizakion barreneko alde eta nabarduera ezkutuenen eremua murgiltzeko, maiz, literatura da eskura dugun baliabide bakarra. Literaturak eskuzabal ematen dio irakurleari jakiteko grina eta jakin izanaren lilura. Bada, literaturak leku izan behar zuen Passion for Knowledge hau bezalako ekitaldi batean. Bernardo Atxaga dugu hemen gurekin gogoeta egin dezan jakitearen pasioaz eta liluraz literaturaren bidean. Atxagaren literaturara hurbiltzen den irakurleak haren barrena liluraz betetzen duen zirrara sentituko du. Atxagarena da munduan barrena gehien hedatu den euskaraz idatzitako literatura. Hark idatzitakoak lau haizetara barreiatuta aurkituko ditugu. Asko dira munduan zehar, euskal munduaz, lehenbizikoz, Atxagak idatzitakoaren bidez berri izan dutenak. Haietako askorentzat, Atxagaren literatura gure munduan sakonago murgiltzeko grina sortu duen eszena izan da. Alabaina, Atxagak idatzitakoa barruan errotuta dago. Frankismoaren azken urteetan gazte ginenok, bidaide izan ditugu Atxagaren kontakizunak, euskararen eremuan naiz bizitzan egin dugun ibilbidean. Atxaga aitzindari izan dugu literatura berez, helburu soil eta bakar, izan duen idazle belaunaldi baten kideen artean. Harriduraz jaso genuen lehenbizikoz, abanguardiaren eta modernitate literarioaren bidetik abiatu zen ziutateaz liburu gogoangarria. Eta irrikaz, urte pare bat geroago, bide beretik eman zigun Etiopia ahaztezina. Bilbon igarotako urte itxuraz zerbait zor dieten liburuak. Irun iria saria jaso zuen Camilo Lizardiren kontakizun harrigarriarekin. Geroago, Obabakoak liburu liluragarriari hasiera emango ziona. Honen aurretik, Obabaren berriak izan genituen bi anai kontakizun zirraragarriarekin. Eta betiko sartu zen gure bizitzetan. Garai hartako gazteek Atxagaren bidez izan genuen Diboasan kapitainaren berri. Eta zalantzan genbiltzan, ezur haragizko izana ote zen kapitainura, ala idazleak asmatutako aitzakia literario hutsa zen. Horrek eman zigun, erdeinatzen genuen tradizioa ezagutzeko falta genuen gogoa. Atxagak kanpoko literaturetara bideratu zituen gure begiak. Ni bezalakook, haren bidez izan genuen lehenbizikoz, Ezra Pound eta antzekoen berri. Gure helburuetan segurtasun sobera, gehiegizkoa sentitzen genuen orduko euskal gazteei, poeta Ipar-Amerikarrak ezerrez jakitearen segurtasuna aldarrikatzen zigun Atxagaren liburuaren horrietatik. Adore eta ausardia miresten genituen garaian, ikasi genuen Matalazen semeak ere beldurra sentitzen duela, kobardea dela. Euskararen eredu literarioaren sorrerak itxutu gintuen garaian, akademizismo gogaikarriak inguru literarioa menderatu zuenean, Atxagak haize freskoa ekarri zuen gure geletara. Gustatzen zaidan euskara erabili dut, diosku, Etiopiaren sarrera hitzetan. Erabat arrotasunik gabea izan arren, ikonoklasta ukitua zuen lasaitasunarekin. Atxagak erakutsi zigun bazuela mintzo bat barnetik sortzen zitzaiona, eta mintzo horren euskara malgua eta bizia izango da idazleak oparo emango diguna. Garai ilunak ziren euskal literaturan, neguko garaiak. Hileta hotsak entzuten ziren non nahi, Koldo Mitxelenaren esanetan. Baina oraindik urte batzuk igaro behar bazuten ere, iritsi zitzaigun azkenean, errenteriako maisuak iragarritako udaberria. Belaunaldi sendo eta oparo agertu zen gure literaturan, historian barrena izan dugun aberatsenetakoa. Eta gaur hemen gurekin dugu belaunaldi horren balioak zabalen edatu dituen idazlea. Etxean Joseba Irazu Garmendia omen da, baina ni horretaz ez naiz bat ere seguru. Ez dakit asmakizun literarioa ote den. Ez dut inolako zalantzarik aldiz Bernardo Atxagaren izateaz.
Eta bera da gaur hemen gurekin dagoen idazlea. Eskerrik asko Bernardo gurekin izateagatik. Eskerrik asko horren azuoi hemen egoteatik. Eskerrik asko baita ere Alberto López Basagureni bere aurkezpen benetan zehatzagatik. Eta azkenez, nola ez, eskerrak Etxenike jaunari. Ez bakarrikan niona konbidatzeagatik, hoi benetan ondo dau. Baita batez ere hiri honi eta Euskal Herriari kanpoko hainbeste jakintzu eta ekarri eta gero zuzendu jende gazteari eta hezkuntzari eta eskolari eta uste dut hori dela bide zabal eta ederra eta eskerrik asko. Gaurko gaia hemen poesiaz eta jardun beharko nuke. Bakizue gaia oso antzinakua dela eta Grezia zaharrezkeo beti egon dela eztabaida bat nork agindu behar zuen, nolabait esateko, eskolan, heziketan, mitoak edo logosak edo filosofoak edo poetak eta badakizue poesiaren hutsa edo Virgiliorekin simbolizatzen dela, alegia Virgilio gonartu ingo zuken bere galera eta esan erre egin behar zuela bere lanik onena edo Eneida, ez. Eta egun dira garai berrietan ere Hermann Brochek esate baterako jaso zuen hori eta badirudi halako lehia bat egon dela beti eta bibide eta askotan kontrajarriak izan direla. Jakina ez da hau niretzako unea hortaz hitz egiteko. Bakarrik esan nahi dizuet. Itxura batera, Virgilio handikan ona, poetak edo idazleak ez dute onartu erabat bere hutsa eta jarraitu indute idazten. Eta jarraitu zutelako, jarraitzen dugu beste batzuok ere orain. Alde batetik hori. Eta bestetik, idatzi da Virgilio bere utsegitek handiena, heriotzaren inguruan ez zuelako jakin, erantzun on bat ematen. Horregatik izan omen zen. Beraz, horretan ere, guk ekin da ekin, berdinean jarraitzen dugu, eta nik gaur, horregatik, nire gaurko testuan, Cesar Lazkano izeneko nelaun bat goguan hartuta, jakintzazue, heriotzari buruzko gogo eta poetiko bat, dala edo izan nahiko lukeela. Xeriko naiz eta hasiko naiz. Poema Lazkano launari. Hegaldiak 8 ordu iraun zuen eta ia beste 2 behar izan genituen. Maleta jaso eta gure bila etorritako autua hartzeko. Umiak nekatuta zeuden, eta gaztenak segituan hartu zuen lo. Zaharrena gordia ez, isil-isilik zijoan, baina begirik itxigabe. Eta hala segitu zuen bere mugara heldu ginenean ere. Galde egin genion azkenian, kezkaren bat baote zeukan. Berak baietz egin zuen buruarekin. Ez ditut ikusi, esan zuen. Denbora, hainbeste denbora, zeruti barrena, eta ez ditut ikusi. Zein ez dituzu ikusi, galdetu genion. Personak, esan zuen. Zein persona? Hildakoak, esan zuen. Desertutik barrena gindoa zen, inor gabeko errepidean. Kolore gorrizta zuen lautadan, arkaitzar eta gorriaguak ernetze ziren, batzuetan dorreak emate zutenak eta bestetan horratzak. Zerua urdin zeon. Umei esan genien, paisajia bakana zela, guretzat erabat berria eta begiratzeko lehiatilatik. Begiratu zuten, baina umeek ohi bezala kontemplaziori segundo gutxi batzuk eskainiz.
handi gutxira, lagunarteko zein familiako hainbat izen aipatu genizkien, zenbat gustatuko zitzaileken aiei munduaren urrutiko eremu hartan gurekin ibiltzia. Harritu ingoliateke olako desertu batekin ikaragarria da, ez zaio mugaik ikusten. Ignazio gurekin egotia, hori gustatuko litzaidaken niri, esan zuen alaba gaztenak. Urtebete lehenago hildako persona bat zeukan goguan. Ados etorri ginen besteok, eta batez ere beste alaba zaharrena. Azalpena eman zion aizpari ikasitako ipuiaren arabera. Ignazio zeruan dago, eta nik uste ondo egongo dala. Ez du sentituko paisaje hau ikusteko premiaik. Autoaren aurreneko eserlekuetan gindoazenok, indartu egin genuen ikuspundura, eta Ignazioaren bizitza luzia aipatu genuen. Eta berriro ere metaforaren abantailaz baliatu eta azalpenak ekidinez zeruba. Ez hartupenaik, ua oso pozik egongo da zeruan. Ez dakipa erantzunzun alaba gaztenak, ez zait iruditzen altura horretan oso gustora egongo da nik. Amets bat izan nuen desertuan barrena bidaiatu ondoren, naiz eta ez dudan hitz horrekin amets. Lo dauenaren irudi multzoa bakarrik aipatu nahi, baizik eta baita ere, bakarkako paseotan etortzen zaizkigun pensamentu nahastu, eta gogo eta zehaztasun gabiak. Zuzen hau litzatekeagian, Enzo Ignazio edo Rebegi deitzea, goguan hartuta Rusok idatziz jarri zituenak. Baina Reberi, Enzo Ignazio, izen goxoegiak liateke, izan ere amez mota hau, amez kaizto izaten da askotan. Zabortegi handi batian nengoela egin nuen amets. Zakarrek eta hondakinek muinoak eta ibarrak osatze zituzten. Kontaezinak ziren zakarpolsak. Bazenan toki bat urrutitik laku bat zirudiena. Hurbildu nintzenian ordea, han ere zakarpolsa besteik etzala kontuatu nintzen. Plastiko diztiratsukoak izatea, besteak baino berriagoak, txukunago kokatuak. Gizon adinsu bat zebilan alde hartan, polsak irekita itxi, tarteka miatuz eta barruan zeukatena aztertuz. Nahi izan nuen berarekin hitz egin, baina ametsaren kapritsua, 100 metrora gelditze zitzaidan beti. Aukeraz baliatu eta polsak aztertzen hasi nintzen ere. Metaforak zeuden zakar polsetan sartuta. Ez zeukaten ordia patata azalen edo esne kartoi baten trinkotasunik, ez da forma zehaz bat ere, baina naiz eta bere gaia inefablea izan, naturalezako izaki edo objektuekin lotu nitzaken metafora iladanak. Irekin dituen polsa gehienetan inurriak emate zuten, batzuetan zaldiak edo eta zugaitzak, aldian behin etxiak edo murrailak. Ohartzen itzen oski irudiaien impertinentziaz, ezinezkoa zala polsa baten tamainako edukitzaile batek, beha baino 100 edo 1.000 aldiz handiagoak ziren gauzak barruan izatia, baina xehetasun horiek ez ziaten batere ardura, metaforak neuzkanik goguan. Begiratu nien inurriak bezalakoak zirenei, bai alaber zugaitzak, etxeak edo murrailak bezalakoak zirenei ere, eta ohartu egin nintzen guztiak, tamaina eta forma gorabera heriotza zutela gai, eta harekin batera heriotzaz ondorengo bizitza. Mintzoa atentzun orduan, esan zuen, etorri zen ba Jesus, eta Lazaro 4 egun haietan hilobian zegoela aurkitu zuen. Begiratu, eta zakarpolsak irekitzen ibilitako gizon adintsua ikusi nuen parean, harena zen mintzoa. Inportaz bazaizu kontaerarekin jarraituko dut, esan zidan. Polsa baten barruko zugaitza seinalatu zuen, kale bazterrean uzten diren eguarritako pinuen antzera zugaitzak, metaforak eutsi egite zion bere berdetasunari, baiezkoa egin ion jarraitzeko. Zugaitza liburu bihurtu zen kolpetik, gizon adintsuak irakurtzeari ekin zion. Jesusek esan zuen, kendu arrosa hori, hildakoaren arreba Martak esan zion, jauna, usaila darillo 4 egun baditu, eta Jesusek erantzun, ez aldizut esan sinisten baduzu ikusiko duzula jainkoaren aintza,
kendu zuten harria, Jesusek oihu egin zuen ozenki, Lazaro, atera zaitez kanpora. Atera zen hilda zegoena, eskuoinak odol zapiz lotuak zituela. Jesusek esan ziren, askazazue eta utzi ibiltzen. Gizon adinsua polsak bereziki urdinak ziren eremu batera abiatu ninun. Hurbildu nintzen, ni eta haien berezitasuna koloreaz haratagokoa zela ikusi nuen. Kontenedoreak ematen zuten jogur ontzien formakoak. Jogur greziarra da, esan zidan gizon adinsuak. Beste metafora batzuk aurkituko dituzu hemen. Kontenedore haietako baten estalkiak kendu eta edukiaren lagin bat atera zuen. Ateratakoa etzen izan, nik espero bezala krematxuri bat, murraila bat izan zen. Transformaketa gertatu zen berriro, murraila liburu bihurtu zen. Patrokloren hiletak kontatzen dira pasarte honetan, jakinarazi zidan gizonak. Iliada irakurtzeko aholkua eman zidan irakasle baten antza hartu nion, bapatian. Begiak liburuan jarri eta irakurtzen hasi zen. Akilek lo hartu zuen, asko nekatu baitzan batailan. Patrokloren arima etorri zitzaion orduan bila, bizirik zegoenean bezalaxe zituen luzera eta begi ederrekin eta bere bestidurekin. Jarri zen Akileren buruan eta hitzok esan zizkion. Lo zaude beraz, Akile, nitaz ahaztuta, bizi nintzen artean hartzen zenuen nitaz ardura, eta orain hilda nagoela alde batera uzten nauzu. Emaidazu lurra lehen bailen Hadesen ateak zeharkatzeko modua izan dezadan. Beste gauza bat ere esan eta aginduko dizut atsegin eman nahi badidazu. Ez daitezela hoi Akile, zure ezurrak eta nireak berezita egon, elkarrekin hasi bai ginen Meneziok zuen etxera eraman induenetik, Peleok etxeko egin induen, oparotasunez hasi zure eskutari izendatu, gorde ditzala gure ezurrak urna berberak, urrezko anfora ark, zure amak opari emandakoak. Gizon adinsua erdi korrikazi joan orain jogur ontzien itxurako kontenedoren artetik, eta aldian behin nire gana jiratu taien edukila adirazte zidan. Pareko hoietan metafora koranikoak gordetzen dira, esan zuen alako batian. Istantera mutiko bat atera zen kontenedore baten atzetik, eta gizon adintsuarekin batera hasi zen oinez. Turbantea zeraman, paje bat emate zuen. Gelditu gabe, besoak altxa eta errezitatzeari ekin zion. Eta dio koranak usteltzen ez den urezko ibaiak aurkituko dituzu paradisuan, beti zapore bera duen esnezko ibaiak, ardozko ibaiak, atseginak edalentzat, eta ez diaratzezko ibaiak. Era guztitako fruituak izango dira, eta jaunaren barkapena. Ordurako, etxe bihurtuta zeuden kontenedoreak, eta gudenok, gizon adinsua, pajea eta hirurok, arku baterantz gindoa zen kale mehar batetik. Pasa ginen arkuaren azpitik, eta kolore gorrizta zuen zabaltoki batera iritsi ginen, ikaragarri handila bera, Arizonako desertua gogarazi zidana. Milaka kamioi zeudenan, aietarik asko geldituta eta motorra piztuta zutela. Beste asko berriz movimentuan, joan da etorri elkarrekin gurutzatuz. Zabaltokiaren gain batian, kapritxozko forma zeukan arkaiz baten gailurrean, 100 zine pantailen tamainako panela ikusi nuen. Idazki bat zegoen panelean, metaforen karga eta ustuketa zona. Bigarren gizon bat ikusi nuen orduan. Galtzamantal hori batekin jantzita zegoen, bizimodu errealean zaborbiltzaileak erabiltzen dituzten erreflektanteen tankerakoa, eta kamioi batetik besterari zen, boligrafoa eta kuadernoa eskuan. Beragana jo eta kamioien kargari buruz galdetu nion. Aidanian etzea, hemengoa erantzun zidan, begiratu ere egin gabe kamioietako baten gidariak eman berriz zizki jondatuak apuntatuz. Hemen dauden kamioi guztiak metafora karraiatzen dituzte. Eta egia esan, azken aldi honetan zerbitu ezin gabiltza, jende asko aidailtzen nunbait. Galtzamantal horiko gizona beste kamioi baten kabinara hurbildu zen eta handik 3. batera.
zalaparta hitz egite zuen. Ikusten aldituzu kamioi txuriaiek, galdetu zidan alakoen hilada bat seinalatuz. Txuriak zien, hain zuzen ere, espazio ontzilek izaten dutenaren tonukoak. Erreenkarnazioa da, horiek daramaten generoa, aidanean gero eta eskaera handiagoa dago. Zu badakizu zer den erreenkarnazioa, ezta? Atseden gabe mugitzen zen, nekeza egite zitzaidan haren pausuan ibiltzea. Erreenkarnazioa nolabait esateko arima saltariaren gauza hori da, jarraitu zuen nire erantzunaren zainekon gabe. Arima gorpuz batetik bestera pasatzen da, eta hartara ez da behin hiltzen. Lehenguan kontatzen zidan kamioizale batek, berak ezagutu zuela umetxo bat aurreko bizitza batean Titanikeko marinela izandakoa. Haren ondoraketan itxo zen, nunbait, baina arimak saltatu egin zuen. Gizonak zigarro bat piztu zuen. Eman zion atxiki bat, eta niren gana zuzendu zen ostera. Beste kamioizale bate berriz, George Patton generalaren historia kontatu zidan. Baidanean, miresle batek lausengu egin zion. George Patton, zu bezalako general handi bati Napoleonekin egotea zegokion. Eta George Pattonek erantzun, jakintzazu, berarekin egon nintzen austerlitzen. Ulertzen duzu, ezta? Pattonek baietz esana izan zuen, aurreko bizitza batean Napoleonen kide bezala ibili zala. Eman zion beste atxiki bat zigarroari, bota zuen kia eta gehitu zuen. Benetan, gustatu egite zaiti zen hori, George Patton. Konprenitzen dut, esan nion. Berak begilak xamurtu zituen, irakurri duenez gizon handia izan zen. Enion jaramonik egin, ingurura begiratu nuen. Nuntzien Iliadako eta Bibliako pasarteak irakurri zizkidan gizon adinsua eta paje turbante duna, ez ziren ageri zabaltoki hartan. Itxura batera, ni ere aldatu egin nintzen lekuz, galtzamantal horiko gizonarekin hitz egiten aritu bitartean. Eta gain batean ikusi nuen nire burua, metaforen karga eta ustuketa zona guztia biztara neukala. Finkatu egin zitzedan lehen irudipena. Emaztearekin eta alarekin zeharkatu berria nuen Arizonako desertuaren antza zeukan zabaltokiak. Etzen ordea kolore gorriztako lautada huts eta bakartila, arkaitz areta gorriago ez etena, baizik eta inoiz baino garbiago ikusten nuen orain, kamioi geltoki izugarria, zenbat kamioi guztira, 100.000 kamioi eta zenbat metafora tona garraiatzeko. 2 milioi burura etorri zitzaidan berso ospetsua, enekileen eriotza gorrenbesteko agintea zuenik. Galtzamantal horiko gizonak bere zigarrorekin segitze zuen kia botaka. Egunen batean ezkonduta familia badut, esan zidan, nire semeetako bat George Patton generalaren erreenkarnazioa izatea gustatuko litzaidake. Iz beste egiteko asmoz, zabaltokiaren kaietako bat seinalatu nion. Liburuz kargatutako 100 pale zeudenan kargatzeko prest, begiratu nuen arretaz, titulo berekoak zian denak. Zein liburu da galdetu nion? Esperantzan eukan, heriotzari buruzko poemen bilduma bat izatea, eta etzalan faltako John Donne'ren poema, Death, Be No Proud, heriotz, ez zaitez arrotu. John Donne, bai uste du badudala poeta horren aditzera, esan zuen galtzamantal horiko gizonak. Seguru asko zabortegilaren alde zaharrean egongo da, edo bestela M7 sektorean, metafora minoritarioen esparruan. Jakina, jende bati gaizki iruditzen zaio, liburu batzuk alako apartean egotia, baina gauzak dien bezalakoak dira. Beste historia batzuk gehiago gustatzen zaizkio jendeari, eta normala da han egotia eta ez lehen lerruan egoti hori bezala. Itxolarriak eman zidan eta altxatu eta deserturantz abiatu nahi izan nuen. Eta iritsi lur gorrizta eta zeru urdina batze ziren ertzeraino metaforen karga eta ustuketa zona zaratago. Kamioi guztia hietatik urrun, baina nuen altxatzerik lortzen. Ze liburu den galdetu didazu esan zidan gizonak paleetan milaka kargatutako ez. Atxiki luze bat eman zion zigarrori jarraitu horretik. Bere titula da, heriotza eta gero bizitza.
Hortxe aurkituko duzu George Patton generalaren historia. Eskerrik asko, esan nion neure burua behartut azkenean zutik jarriz. Aidanean izugarria ida saltzen jarraitu zuen berak. Joan den hilabetean 20 milioi ale. Eta laugarren dimensioa olako titulua duena ere, asko aida saltzen. Bertan azaltzen denez, 2012 urteko 12. hilabetearen 12an kontzientzia kristikoaren ataka kristalinoa irikiko da. Eta energia guztiduna isuriko da korridore intergalaktiko batetik. Eta gainera, zure zigarroa ez da beine bukatzen, moztu nion. Naiz eta berak etengabe eman Espainetara, tamaina bera zeukan beti. Eternala da zigarro hau, esan zidan. Hasiera batian, amets bat izandakoa, edota gogo eta zehaztasun gabia, benetako amets gaizto bihurtua zitzaidan, sukarrak ekartzen dituen tankerako irudi multzo. Poliki ordea, atera egin nintzen urpekaria, urrazpitik bezala, sare nahasi hartatik. Pensamentu bat etorri zitzaidan burura, 8 ordutako bidai bat egin dut, desertuan barren amaztearekin eta bi alabekin, eta orain Arizonako Guldineko hotel batean nago, Indio Navajoen erreserban. Abia puntuarekin, ara iristear geundela gertatutakoa berritu zidan memoriak. Gure alabak azteenak etxeko persona bat aipatu zuen hilberria zitzaiguna, eta guk erantzun genion konsolatu alde, persona ura Ignacio zorion zu egon gozara zeruan. Ez dakipa, erantzun zigun umiak. Ez zait iruditzen altura horretan oso gustora egongo danik. Alabaren erantzunak eraginda edo, eriotzeko orduan ernetze ziren metaforak hartu nituen aintzat. Noraino ziren egoki, noraino konsolagarri, noraino haul, zerua esate baterako. Ondo zetorren zeruaren metafora eskura izatea eta gure tarteko persona bat, gehiago ikusikoz genuena leku delizioz batian zorion zu egongo zara imaginatzea. Hala eta guztiz ere mesfidantza sortze zuen, baita 8 urteko ume batengan ere. Areta mesfidantza gehiago berriz, beste metaforaiek ataka intergalaktikoez edo militarren aurreko bizitzaz ari zirenak. Koindineko hotela solairu bakarrekoa zen eta haren 60 gelek bat osatze zuten errepidearen eta arroila edo kanion baten artean. Ingurutako gune berde bakarra, arroila ura, zubaitz lerro batez hornitua. Piztina bat zeukan gure gelaren pare-parean. Haren toldoak Navajoen kolore nagusikoak ziren urdin turkesak. Nire alaben garrasiak entzun dituen zabaldutako lehioan barrena, eta piztinako uretan zinbuluka imajinatu dituen zorion zu baino bat hartu altzutalako autuan 8 ordu pasa ondoren. Ni ere zorion zu nengoen, dena ondo eta bere lekuan zegoela iruditze zitzaidan. Ez zitzaigun gasolina aitu Utako hegoaldetik Arizonarako 600 kilometro inor eta ezer gabean, eta batez ere emazteak esan zuen bezala, ez ginen amildu Mexican Hat izeneko gunean dagoen malkar zorrotzean. Nire alaben garrasiak are eta alaiagoa bihurtu ziren zaharrenak, oio egin zuen aurrera, kikiena barre algaraka hasi zen. Emazteak erdi barre erdi oiu zen zerbait egin zuen, entzunuenaren arabera, gogoz bestera egin zuen murgil uretan. Ezin zaitu salbatu, ez dakiti eri, esan zion norbaitek. Cesar Lazcano nire launaren ahotsa identifikatu nuen, kolpetik zutitu nintzen, nekearekin eta metaforen ametsarekin ahaztua nuen hotel hartan elkartzeko hitzordua geneukala. Bestalde, ez ziren nik uste bezala goizeko 8 edo 9, arratsaldeko 6 laurde gutxi baizik. Cesar Lazcano Arabako herri txiki batekoa zen sortzez, baina bere familiak Andoainera jo zuen bera mutilko eskortzela. Bertan ezagutu genuen elkar bilok 14 urteko ginela. Nire alaba zaharrenak Guldinen bizi altzan galdetu zion, ez erantzun zuen beak, Arizona hegoaldean bizi naiz, Phoenixen ondoan dagoen hirian, Tempe. Nire alabaren urrengo hitzak ez zitzaizkiedan garbi iritsi, baina nunbait bere bigarren galdera
lanari buruzkoa izan zen, fisika erakusten dut Arizonako Unibertsitate Estatalean, nire espezialitatea optika da, erantzun zuen Cesarrek. Atera gelatik eta portxean gelditu nintzen, behira, toldo urdin turkesa baten azpian zeuden denak, nire alabek izozkia jaten eta nire emaztea eta Cesar limonada bat eskuan zutela. Alaba txikia bere Renoko igeriketa klase ez ari zen. Nik ez nuen inoiz igeri ikasi, esan zuen Cesarrek. Halare, Donostiako irlara joan nintzen behin ondarretatik, txalupari gabe. Piztu zuen zigarro bat, suspense pikin bat sortuz eta jarraitu zuen. Behin batean nire aitona Gregoriok ondartzara eraman ninduen, eta irlan behin izan alnitzen galdetu. Ez esan nion, eaman ningo zaitut, nola, jarri niri bizkarrean eta goazen. Baina izango alduzu igeri joateko modurik ni gainean nauzula, 40 kilo besterik etzara, oso remora harina. Bera sendoa zen eta konfiantza guztiarekin egin nuen eskatutakoa. Gabarroia pasa ondoren joan zitzaizkidan ikara guztiak. Beraz, irlara eraman ninduen eta gainera remora hitzaren esanaia irakatsi zidan. Etzen Cesarrek bere aitona hitz egiten zuen aurreneko aldia. Ondartzako igerik eta hartakoak baino zirkustantzik aiztoagoetan ere erakutsi baizuen Gregorio hark bere gizatasuna. Polizia nire bila etorri zen aurreneko aldian, kontatu zigun Cesarrek lagunoi. Gau-gaua zen eta etxeko denok lo geunden. Erregistroak asko iraun zuen, eternalara egin zitzaidan niri, eta denbora guzti hortan bera bakarrik izan zen, hitz egiteko gai. Ze aurkitu dute, armak aurkitu dituzue, galdetzen ziren poliziei. Jakina, nire orduko liburutegi txikia besterik ez zuten aurkitu. Rosa Luxemburgoren liburua, Hegelenak, El Manifiesto Komunista, eta panfletoren bat, gauza apartekorik ez. Levi Landauren liburu txiki bat ere aurtu zuten, La Relatividad, epailea gero itzuli zidana. Aitonak esate ziren poliziei, liburu horiek niriak dira, ni eraman behar nauzue atxilo, eskuburdinekin ateran induten, eta ezin izan nuen besarkatu, baina berak bai, berak besarkatu ninduen, nik esan nion, lasai, ez izan beldur neregatik. Nire alaba zaharrena, zientziari buruzko proiektu batean ari zen Renoko eskolan, eta gaia aldatu zuen aitonaren igerik eta tarremora kontuak ahaztuz. Eskolakide batekin burututako esperimentoa azaldu zion Cesarri. Kolorante gorri batek esnearekin edo urarekin zuen portaera desberdina. Bota uretara eta ontziko urdana gorritu egitezen. Bota esnetara eta koroa gorri bat sortze zitzaion esneari. Baina alde batera utzi zuen gai ura ere eta Estatu Batuetara iritsi ginenetik eskatzen zuenari heldu zion, gizakiaren sorrera. Renoko eskolan esan ziotenez, omen zen tximuaren jatorria onartzen ez zuen jenderik. Bere irakasleak gaizki erizten zion jarrerari. Fisikari bezala, ze pentsatzezun beak. Haizea altxa zuen hoteleko piszinaren toldoak astinduz. Enuen Cesarren erantzuna entzun nuena, haizea segituan baretu zelako, nire alaba zaharrenaren galdera berria. Gustoko altzuen 2001 espazioko Odisea filmea, berak espaitzuen aurreneko zatila oso ondo ulertu. Zinez, ez zuen zati bakar bat ere ulertu. Eta gustatu zitzaion gauza bakarra, HAL 9.000 konputagailuaren eriotza zen, kanta ura kantatuz, Deizibel. Nahi baduzue kantatuko izue kanta, eskolan ikasi nuen, esan zuen alabatikilak. Zaharrenak ez zuen ordea protagonismorik galdu nahi, eta bereari eutsi zion. Amorraztekoa zen berarentzat 2001 espazioko Odisea filmearen lehen zatia ez ulertzia, hain justu gizakiaren sorrerarekin baitzaukan, zer ikusia. Alaba gazteena kantatzen ari zen, there is a flower within my heart, Daisy, Daisy. Hiltzen den konputagailuak ez du pusketa hori kantatzen, eten zion alaba zaharrenak zakartasunez. Azalpenak ematen hasi zen segidan. Tximu itxurako persona batzuk ikusten ziren filmearen hasieran eta hietako batek hartzen zuen ezur luzia eta beste baten aurka jaurtitzen zuen.
Bapatian ezurra espazio ontzi bihurtze zen, inolako evoluziorik gabe hotz egin zuen alabak. There is a flower within my heart, Daisy, kantatu zuen alaba gaztea konbentzimentu ondirik gabe. Banekien, ze erantzungo zuen Cesarrek filmearen hasieraz. 30 urte lehenago, neuko egun euritsu batian, filme hura ikustera joan ginen bilok, eta lehen eszena hura egiazkotzat jo genuen. Begira, esan zuen Cesarrek bi alabengana zuzenduz. Eszena egiazkoa da, bi denbora tarteak hartzen baditugu, hots, tximuak erdi gizaki bihurtu eta ezurrak arma bezala erabiltzen ikasi artekoa, alde batetik. Eta bestetik berriz, erdi gizakien gandik astronauten garaietainokoa, bigarren denbora tarte hau, konparazioan, istan bat besteik ez da. Nire urtebetetzea azaroaren lauean da, esan zuen alaba gaztenak. Zaharrenak ez zuen komentarioan aintzat hartu. Ulertzen dut hori, esan zuen, baina jakina denean izan behar dugu egiatiak eta esaktoak, eta jakin egin beharko genuke ze alde dagoen tximu-tximuen eta erdi gizakien artean. Eskolako proiektuaren ondoren bere jarrera zientifikoa erradikala zen. Hizketaldi hura eteteko unea zela iruditu zitzaidan eta Portxearen babesa utziz urdin turkesa koloreko toldoetara jo nuen Cesarri agurre egitera. Eguzkiak hain zegoen indarzu, horitu egite zuen Arizonako zerua. Besarkatu genuen elkar eta aurrez aurre geratu ginen. Berdintzu zegoen bera, oso argal, betaurreko lodiekin, tebeo marrazkietako jakinzu despistatuen itxurarekin. Aldaketa nabarmen bakarra, denborarekin areagotu egin zitzaiola bere aurpegiko lerroen ukitu japoniarra. Gaztetan, ukitu gura zela eta kamikaze ez izena emate zioten berarekin politikan ibilitakoak. Egon ginen toldopean ariketa eguzkia zerbait ez dituzen arte eta familia agurtuz, hoteletik aldendu ginen bilok arroila edo kanion aldera. Hango zuaitzak guk uste baino altuagoak zirela ohartu ginen iristean, eta lekua bera guk desertu ertan nekez imaginatuko genuena. Zugaitzak ez ezik loriak zeuzkan. Txoko batian ura jaiotze zen putzu lasai bat osatzen zuena. Tarteka goroldilo zelaitxoak zeuden. Jaitsi ginen bidatzur batetik eta ura jaiotze zen txoko hartan xator bat ikusi genuen hilda. Putzuaren ertzean zegoen eta ez zeukan urratu edo zauririk. Iduri zuen lo gelditu zela justu ura edatera zijoan unian. Brixara zebilen arroian oso emeki, xatorraren lua lagundu naiz bezala. Cesarrek atxiki bat eman zion erretzen ari zen zigarroari eta oinaren puntarekin ukitu zuen. Xatorra etzen mugitu. Oso losakona du, esan zuen. Nik uste beila egin beharko geniokeela. Urbilean zugaiz bat zegoen zerraldo erorita eta antxe eseri ginen bilok animalitsuei begira. Ez da berpiztuko esan nuen. Seguru xatorren literatur tradizioan eriotzaz geroko bizitzaz asko idatzi dala. Seguru Lazaro izeneko xator bati buruzko azalpenak ere eman direla. Hile egin zaren batian eta berpiztu egin zutela handikan lagunetara. Eta litekena arroila honetan bertan xator honen senideak eta lagunak histori hori entzuten egotea. Histori hori edo metaforen karga eta ostuketa zonan banatzen diren horietakoren bat. Baina metaforak ezer gutxi egin aldute eriotzaren aurrean. Ezin da ilargia eskuarekin harrapatu, metafora eta guzti esan da, hotsegin zuen Cesarrek xatorrari begirik kendu gabe. Erretzen ari zen artean, eta harritu egin duen bere zigarroa lehenguan egotea urritu gabe, karga eta ustuketa zonako gizonaren zigarro eternala ekarri zidan gogora. Irudi bat etorri zitzaidan burura, galtza bakero niki urdin eta zapatila txuriekin jantzitako gizon batena. Eskenategi batean alde batetik bestera zebilen, ibilera hietako batean jauzi txiki bat egite zuen eta zapatila txuriak marrazki bat osatzen ilunbean. Portugesez kantatzen hasi zen gizona, "Ñao es tu facultad de sentir." Cesar, jakin altzen nuen Mikel Aboa hiltzala esan nion. Bakizu, bere bihotzako egunean elurra ari zuen Araban,
gu orain bizigaren lurrean, eta nire alaba zaharrenak albistea jakin zuenean, lehiora hurbildu eta esan zuen, ederra da olako egun batean hiltzea. Harritu egin nintzen bere erreazioarekin, eta Emily Dickinson idazle Andrearen poema labur bat ekarri zidan gogora, We Like March. Gustatu egintzen zaigu martxoa bere purpurazko oinetakoekin. Hiltzea ederra litzateke xoxo urdin bukaniarrak bere zeru britaniarrean dabiltzala. Enegon seguru Cesarren arretaz. Bere aurpegi jaketzuen ezer adierazten. Nire teoria adieraziko dizut, jarraitu nuen zalantzaz. Berpizkunderik ez bada, daukagun bakarra bizitza bada, orduan oroitzapenak du garrantzia, eta oroitzapen guztien artean garrantzizkoenetakoa azken egunetakoa da. Nola hiltzen gure artean egondako gura, zenolako egunetan, hileta duina izan otezan, ederra ote den datzan lekua. Alde horretatik, hildako xatorra seinalatu nuen, une hortan, animalitxonek suerte izan du, begira nun da hon, lorategi hontan, urputzu garbi baten ertzean. Gainera, arroiaren sakontasunak babestu egiten du eta isiltasuna gorde berarentzat. Entzuten den os bakarra brisara kostoetan egiten duena da. Cesarren zigarroa etzen urritzen, eternala emate zuen. Patroko kakileri eskatu ziona datorkit burura, esan zuen bapatean postura aldatuz. Etzan da jarri zen zugaitzen bor eroriaren gainean, begilak orantz, Arizonako zeruari begira. Errezitatzeari ekin zion. Ez daitezela oiak leire zurrak eta nireak berezita egon, elkarrekin hasi bai ginen, meneziok zuen etxera eraman induenetik, peleok etxeko gininduen, oparatasunez hasi, zure eskutari izendatu, gorde ditzala gure zurrak urna berberak, urrezko anfora ark, zure amak opari emandakoak. Cesar ikasle ona zen kolegioan, ohorezko kuadroan azaltzen zirenetakoa, eta zaletasuna zuen zientzietarako nola letretarako. Hala ere harritu egin nintzen bere oroimenaren ahalaz. Ez urdenak batera jartzeko eskatzen dio Patroklok esan zuen, baina ez nola nahiko anforan, urrezkoan baizik, Akileren amak opari emandakoan, hain zuzen ere. Berriro ere, hildako satorari begiratze zion, nik berriz bere zigarroari, etzan urritzen. Nire kezkaz ohartu zen nolabait. Zaltzala jabetzen, galdetu zidan enborraren gainean zutik jarriz. Ez erantzune joan. Ez aldizu ezer esaten Patrokloren kontaerak ekin zion ostera. Patrokloren arima etorri zitzaion orduan bila, bizirik zegoenean bezalaxe, bere luzera eta begi ederrekin, bere bestidurekin. Akile gana datorrena Patrokloren irudia da, Homerok fantasma deitzen dio, esan zuen. Ez alaiz jabetzen, errepikatu zuen Cesarrek, bere zigarro buka ezin erakutsiz eta ita nola pasatuz. Oraingoan, neu jarri nintzen satorrari begira, ikara emate zidan beste nora edo ara begiratzea. Ez aiz gogoratzen, ekin zion, 2009ko maiatzaren 14an hil ninduan. Ez nauk, ezagututako Cesarrura, haren irudia baizik, haren fantasma. Ezpa, eninoan gogoratzen esan nion. Balaxe du, 14 batean izan nuen, denik eta egunik anonimoenean. Konplizitate keinu bat egin zuen. Adierazi nahi zidan nire poema bat ezagutzen zuela eta zeukara goguan. Poema hortan, 14a egunik anodinoena bihurtzen bainuen. Zugaitz eroriaren enbor gainean jarraitzen zuen berak, eta batera eta bestera zizen besoak zabalduz orekari eutsi alde. Hilabeteren egunak eta eriotza, kanta txorua, iragarri zuen eskenategi baten gainetikan hitz eginez bezala. Nire poemaren titulua zen. Poema esaten hasi zen. Hile ingo naiz, dubi-dubi, nik uste baiez, dubi-dua, gauzaia segurua, dubi-dubi, baina zein ote hiltzailea. Agian bata izango da, edo bitikila, edo irua, edo laua, agian bosta, edo 6, baina zaroan hori bai, 7 da, ne favoritua. Enborraren gainean, orekari albezela utziz, Cesarrek barre egite zuen.
Aukerak dituzte 8 eta 9, izan daitezke hiltzaileak, eta ez dira kamutsak, 10aren atzaparrak, 11aren hortzak, eta 12 bera, naiz txintxua dan, 13 gaiztua, batzuetan bihurtzen, 14 anodinoa, ezur eta ez alda, labanarekin dabil, aspaldian. Cesar mutu gelditu zen kolpetik eta isiltasunak hartu zuen berrirore Guldineko arroila. Iruditu zitzaidan hildako satorrak eta putzuko urak ingurutako os txiki guztiak erakarri eta irentzi egiten zituztela, ala nola iman batek burdin izpilak. Bere aleginean tinko jarraiz ezaten desio nuen, isiltasuna sortuz eta isiltasunarekin batera pakea. Agian nire desioa respetatu nahi zuelako, Cesarrek oso ahots apalez jarraitu zuen errezitatzen. Gainera, enborretik jatsi zen eta lurrean eseri satorraren onduan. Ez dut hil nahi 15, ez tare 16, gaizki datorkita 17, eta 18 ere bai, ibili nahi duelako alai, eta 20 utz nazakarren pakian, erioz, 21, 22, ligandikan, utikan. Gero eta ulago, Cesarren ahotsa zitzaion gaientzen ostoen xuxurlari. Berarekin batera errezitatzen hasi nintzen, hil egingo naiz, dubi-dubi, nik uste baiez, dubi-duba, gauzaia segurua, dubi-dubi, baina zeinote hiltzailea, bi ahotsetan poemak otoitza ematen zuen, absurdua zen eta ezinezkoa, uz dezagun guzti hau Cesar egin nuen karrasi. Gela ilun batean esnatu nintzen, eta pensatu nuen Cesarrena Guldineko nire bigarren ametsa izan zala, baina jakin nitzenian eta nire oinak egurrezko zoruan sentitu, nire betiko etxian ingoela jakin nuen, hain zuzen ere egurrak egin zuen hotsagatik. Gauean beraz, dena izan zen amets, Cesar Lazkano nire lagunaren agerpena amets baita ere Guldineko dena, piztinako izketaldiak, arroiako zugaitzak, urputzuaren hilda zegoen satorra, amets baita ere hasierako irudi bortitza irrealena, munduz kanpoko metaforen karga eta ustuketa zonaura. Cesarrengan pensatu nuen berrirore, etzen inoiz izan fisikako irakasle Arizonako unibertsitatean, ezan eta ez beste inon. Izan ere etzen honik atera bere atxiloketatik, laburra izan zen, baino marka utzi zion, fitxa bat polizian. Horren ondorioz, ukatu egin zioten pasaportea eta ezinezkoa izan zitzaion Parisera joan eta ia lortua zeukan beka batekin optikan espezializatzea. Oroar, Homeroren liburuan irakur daiteken moduan esan da, adoek ez zioten lagundu. Kontrakua, bere emaztea, fisikako irakaslea, Espainiako unibertsitate batian, eta Cesarren esanean etsai bakarra zuena munduan, hots falsua eta asistentziari gabekoa iruditzen zitzaion elektrizidade aldizkatzaile edo alternua. Hil egin zen, supitoki azterketa batzuk zuzentzen ari zala. Egunkari hoian ibili zen gero lanean eta haren itxierako larrialdia tokatu zitzaion. Ez zuen oraingoan arazorik izan legiarekin, baina lanpostua galdu zuen. Matematikazko klaseak ematen hasi zen arkitekturako ikasleei eta lagunak akademia jartzeko kontua ere aipatu zioten, baina ez zeukan gogorik kemenik gabe zegoen ordurako. Be not proud, eriotz ez gero arrotu. Eta bukatzeko epilogoa. Adan eta bizitza. Gaixotu zen Adan paradisua utzi eta aurreneko neguan, eta ez tulka buruko minez, 39ko sukarraz, negarrari eman zion Magdalenak gerora emango bezala. Eta ebagana zuzenduz, hile ingo naiz esan zion oiuka gaizkinago maite hilurren, ez dakit ze gertatze zaidan. Arritu egin zen eba hitzaiekin hilurren gaizki maite, eta berriak iruditu zitzezkion, hizkuntza arroz batekuak, eta Espainia artean ibili zituen maiz, hilurren gaizki maite, harik eta zehazki ulertzen zituela iruditu zitzaion uner arte. Ordurako sendatua zegoen Adan eta pospozik zebilen.
Paradisuaz geroko lehen gertaera hark segida luzea izan zuen, eta lehengoez gain, hilurren gaizki maite, Adanek zein Ebak izberriak ikasi behar izan zituzten, min, lan, bakardade, eta beste 11 denbora, neke, eder, ikara, kemen, iztegia azten zenarekin batera, zimurtuz joan zitzaien azala. Zahartu zen erabat Adan, sentitu zuen hurbil heriotzaren ordua, eta Ebarekin elkarrizketa sakon bat izateko gogua sortu zitzaion. Eba esan zion, etzen ez behar bat izan paradisuaren galtzia, oinazia goinaze minak min, gure abelen zoritxarra alako zoritxar, bizi izan duguna izan da, zentzuik noblenian esan da, bizitza. Adanen hilobiatarian malko arruntak isuri ziren, gatz eta urezkoak, lurrera erortzeakoan jazinto edo arrosa alerik emanetzutenak. Eta Kain izan zen paradoxaz, negarrez bortitzen puskatu zena. Gero Ebak irribarre xamurrez gogoratu zuen Adanen lehen gripeura, eta alaxe, lasai, etxera joan, eta salda beru hartu zuten, eta txokolatia. Eskerrik asko eta hau izan da den.